Goierrik esna amestu do beti bere etorkizune. Oinek lurren, ta ilusioa eta lana egunerokon. Egan zijoazen trenak, diseinuzko ibilgailuk, tatonak altxatzeko gaizien lumak. Baita indarra eta bileziai ezagutza txertatzeare. Edo urtekin hartzen zan esperientzia hua gazte-gaztetatik barneratue izatea. Ta enpresen etorkizune eskolan hastea. Ui izan zen nire jatorrie, handik sortu nintzen. Bailarako gaztek laneako eta bizitzako prestatzeko. Ametsak zien ai guztik, lan honan bidez errealitate bihur zitezen. Goierri eskola naiz. Ofiziok irakasten hasi nintzen, gaztek trebatzen. Ta gaur, mende erdie jundanen, arro esan daiket gure ehun industriala elikatzen duen 15.000 profesional baino gehiagon formakuntzan ardura izan detela. Garaionak eta latzak igaro ditut. Egoera ekonomiko aldakorrak, urte onak eta krisigorrak. Ta berezkoa deten malgutasunek laundu dit egoera bakoitzea egokitu eta aurrea itiko eraldatzen. Babes eta laguntza handie detalere, bereziki Goierri Fundazioa eratu zanetik. Enpresetatik eta enpresetako, udaletatik eta bailaran etorkizune bermatzeko ikendo lan fundaziok. Gaur 18 udalerri eta 40 enpresa die fundazion patrono, eta bide batez eskolanak. Pasiok lanbide bilakatzen die hemen, lanbidek pasio, maila guztitan. Goierri berrikuntzagunen parte nahi zuain, eta irakaskuntzan, berrikuntzan, ikerketan eta unibertsitate mailan dauketen onena ematen diet ikasle guztiri. Goi mailako hezkuntza proiektue, abangordiako instalakuntza eta ekipamendukin, baino beste zengainetik lantalde kualifikatu eta konprometitue, beti giza baloretan oinarritue. Ez baitau profesional honik balore egokik gabe. Bailaran ekonomin bultzatzaile naiz, ikertzaile, ekintzaile. Enpresa handi, ertain naiz txikin beharrak asetzen ditut. Ta berrik babesten. Ikaslanekin bateratze perfektun, ikaslek profesional bilakatzen die, praktika orduk hirukoiztea lortzen dalako. Ta nazioarteratzek don garrantziz ohartuta, ikaslei gure mugez haratago esperientzik eskaintzen dizkiet. Nere itxeko eta ekiteko moduk erreferente izatea eraman nau nazioarte mailan. Hemen ondo dakiu, zer dan talde naitzea. Goierri eskola ikasle, irakasle, enpresak eta udalak osatzen deu. Batak beste onura bilatzen do. Enpresetako aktibo gea, udaletako aberastasun itxurri, Goierriko nortasun agiri, beti pertsonak oinarri. Industriai oso lotuta daun bailara berezi baten sortu eta heldutasunea iritsi gea. Egunero ikasten deu zerbait, eta ikasitakoa irakastea baitan deu. Ametsak egi bilakatu nahi baditeu, talde nin behar deu lan konpromisoz, malgutasunez eta sendo. Hasierako ametsaik guztion indarran bateratzeakina atea genitun aurrea. Oaine elkarrekin jarraitu behar deu lanen, etorkizune esna egiten dien ametsoiekin eraikiz. Goierri eskola, Innovating Vocational Studies.